Gaur, arrandegian. Bueno, anda, noi... Jesus, hemen itxaso sartu da hemen barruan, eh? Zaina, dana freskoa. Aitona kantatzen zuen, sardina freskoe. Hemen dana dakazu freskoa. Bai. Nei behitu bestela. Beitu, nik behar dut zerbait ona, eh? Ona ze dut afari berezia, eh? Eta nahi dut zerbait ona. Hau zer da? Hau da bakailu freskoa. Bakaioa. Eta hau nola prestatzen da? Bakillen eramategu rebosatzeko, baina izan laike saltzako, labeako, zu nahi dezun bezala. Eta hau zer da? Hori da gailua. Bueno, itxaso hilarra, eh? Arraza. Itxaso hilarra. Eta hau nola, hau garbitzen, erraza? Dana bezala eskamak kendu eta punto. Eta hau berriz zer da? Hau da lehatza. Lehatza. Bai. Usaindu deza? Bai. Bai. Galdera bat, hau dago harrapatuta amuaz ala zareaz. Hau da zarez harrapautakoa, bai. Kerman gaur arraindegira joan zaigu, eta sekulako arrain mordoaren izenak ikasi ditu. Itxasoilarra, legatza, bakailoa, lupia... Bakailaua, itxasoilarra, legatza... Eta hauek zer dira? Zenbat galdera egiten du mutil horrek? Algortako hemen da? Ez que, haizu, nik ondo aukeratu behar dut. Bai, aukeratu zu. Eta lupia, non dago lupia? Hemen, hau edia lupillak. Hau da lupia, bale. Eta nola prestatzen da lupia? Garbitu, eskamak kendu. Eskatak. Eskamak hemen, Eskatak, kendu, lehenengo eskatak kendu. Ondoren? Garbitu ondo, eta gero labia jarri berotzen. Eta labea berotutakoan? Jarri patata batzuk azpila, olio pixka bota, gatza, eta ordula orden bat eduki. Eta kito? Bai. Eta zenbat lupia behar ditut? Zenbat pertsonentza behar dezu? Bueno, gu gara 4 lagun. Bat bientzat, bi berko zinun? Bi. Bueno, 4 lagun edo, zu basatoz, gonbidatu da zaude, eh? Horrela zuzukalde txen duzu, eta horrela gara, hobeto, arraina. Eskerrik asko, baina urrungo bateko utziko deu. Arraina labean prestatzeko urratsak eman dizkio arrain saltzaileak Kermani. Lehenik eta behin, arraina ondo garbitu. Ondoren, labea berotu, eta labea ondo berotuta dagoenean, arraina labean sartu. Oraindik zalantzan nago, eh? Zalantzan dago. Txipiroiak, izugarri gustatzen zaizkit. Baina hauek ez ditugu garbitzen. Ida. A ber... Hau ez duzu garbitzen. Orduan oso zaila, eh? Bueno, eske, sardinak ere gustoko ditut, eh? Zuri dana gustatzen zaizu. Sardinitas, berrikaso, Bueno, dana ere ez, eh? Hobeto lupia, eh? Lupia eramango dut, eh? Kilo 315. Bale. Orduan, zenbat ordaindu behar dizut? 14 euro eta 57. Bale. Garbituko duzu mesedez? Bai. Pakia geixo balitxo duta. Orduan, etorriko alzara nire etxera? Prestatzera eta, bueno, gero, afaltzera, eh? Afaltze bai, baina prestatu zu. Kerman gaur arraindegien aritu zaigu arrainen artean, eta ze nolako izen mordoa ikasi duen, eh? Legatza, itxasoilarra, bakaiua, lupia. Hori bai, hiztegia ez ezik, arraina nola prestatzen den ere erakutsi dio arrain zailtzaileak. Lehenik eta behin, arraina ondo garbitu. Arraina garbituta dagoenean, labean sartu. Eta zuek ere badakizue, erosketak egitera joaten zaretenean ere, euskaraz, honekin, edo arekin, baina egin.